berekin, eta egia da, haitu genuen bere musika, azkenin bidali zigun akustika eta gutxakin, eta harrituak gelditu ginen, ez? Nik uste dut denon ikuspuntua izan zela, bai, letren sakontasuna, musikan melodiak, eta hain pertsona gazte batian oso berexia da, ez? Olako letra sakonak eukitzia eta melodia horiak, ez? Lortzia. Eta baita harritzekoa da, behar kontatu guna, ez? Orain dela 5 urte hasi zala proiektu bat bideratzen. Osa, 21 urtekin. Eta hori, hastia esatia, nahi dut teknikaria izatia honetako. Nahi dut abotxarantzia honetako. Eta ez dut proiektu hau presentatuko beste musikoei edo nik preste honarte. Eta nahi egia esan, orain dela gutxi gainean enteratu nintzala eta harritu nintzian. Oso berezia izan zen. Hain pertsona gaztiak eta olako ikuspuntu bat eukitzia eta esatia hau nahi dut eta hau lortuko dut. Eta nik uste dut oso ondo lortu dula. Eta gainera